Sarean zehar dala hogeita mai. Teknologiaren arloan euskara sustatzeko konturik garrantzitsuenetako bat izaten da erramintak, hainbat erraminta izatea gure eskura, aukerak izateko hainbat gauza egiteko, adibidez diktaketa edo adimen artifizialako erramintak izatea, eta bide horretan hainbat ekimen sortzen dira maiz horrelako aurrera pausoak egiteko. Kasu honetan kontatu nahi dizuegu orai NLP adimen artifizialeko zentroak Ask-ESI garatu duela aurren ahotsekin dabilen euskarazko diktaketa sistema. Euskaraz egindako testua bihurtzeko tresna bada eta aurren ahotsetara egokituta dago eredu neuronal baten bidez. Hau garatzeko Euskal Herri osoko zenbait ikastola eta eskola publikotako 400 ikasle baino gehiagoren ahotsak grabatu dira eta proiektuaren sustatzaileak pozik azaldu dira lortutako emaitzekin, baina gaineratu dute tresna erabiltzeko azken urratsa falta dela. Azken finean horrelako tresnak erabiltzeko ordenagailu potenteak behar direlako sare neuronal horiek ejekutatzeko. Dena den berri ona hau beste erraminta bat izatea diktaketarako kasu honetan euskeraz aurrentzako Ask-ESI deitzen dena. Eta den bezala, sarean zehar saio honetan, teknologiari buruz hitz egingo dugu, berri teknologikoei buruz konkretuki urrengo orduan zehar, eta horretarako, ni besnau bakarrik hemen mikrofonoaren aurrean, Borja Arbosa badaukagu, segertatzen zait gaur nire hautsarekin, Borja Arbosa badaukagu gurekin, arratsaldeon Borja. Arratsaldeon Inigo Zendino, zer moduz? Erizainaren atea joka. Ui. Erdi estulka, erdi ez nau bereziki gaizki, baino egia da virusak hortik dabilela etxean, orduan pixkat atento a la movida. Kontu zibili, osasuntzu zibili zen eren gauzak dauden bezala momentu hontan, agian aste batean ez pasatzen zure lanetik, kasuneten mikrofonaren aurretik etortzen da adimen artifiziala eta zure leku hartzen du. Bai, ziurrenik. Hartzen dugu zure ahotsa eta ja erreplika bat egiten dugu. Egunen batean, hori egin beharko nuke, ni konkretuki zure ahotsarekin dagagulako grabatuta hainbat eta hainbat promo jingle ez dakizen bat ahots egin dituzun azken ordu pillo bat dago nire ahotsarekin. Ziurren, saiatu beharko benuke, a ber, zelan egiten duen, baina egia da. Ni froga egingo nuke, guzien ez, entrenatu bat eta ikusi nola dagoen programa bat komentatzen. Niretzat asko eskarrago dela esatea, Borja, esan hau, jazta. Ni baino txiste hobeagoak egiten duenean ja gauzak planteatzen hasiko naiz. Txistena, en fin. Gaur berri teknologikoetan bi alde dauzkagu komentatzeko, hau da, pare bat berri horrela,
deigarri esango nuke daukagu, baina berri hoien beste partea ere komentatzeko daukagu. Horretarako hemendik hasiko gara, adibidez komentatzen IBMek eta Eusko Jaurlaritzak iragarri dutela Europako lehen IBM Quantum System 2 instalatuko dutela IBM Euskadi Quantum Computational Zentroan. Hau da Iker Basque Fundazioak daukan Donostiako kampusean, ja bere egunean komentatu zutela IBM Quantum System 1 instalatuko zutela, orain ja kontatu dute. Orduan ja ez da lehena, ez? Txu deitzen bada, izango da bigarren Quantum sistema. Bigarren modeloaren lehenengo unitatea hemen Donostin konkretuki instalatuko dute. Berri... Ja, zaila da ulertzeko izena, beren kontzeptua ja ez dugu aipatuko, ez da? Bueno, azkenean ordenagailu kuantiko bat instalatu nahi dute. Bueno, instalatu nahi zuten ja duela, ez dakit, ustut... Komentatu genuen, ez? Duela pare bat urte ez, baina duela... Azken urtean ziur komentatu dugula hau, eta berria gaur momentu honetan, aste honetan sortu dena izan da, modelo berria jarriko dutela, aurreko modeloa jarri ordez. Eguneratuko dute, ez dute eguneratuko? Ez dute eguneratuko. Kenduko dute. Ez zegoen. Azkenean ez dute instalatu IBM Quantum System 1, eta esan dute... Prozesuan zeuden eta azkenean ikusi dute... Bueno, baina, zuzenean begarra. Ni berri hortaz gogoratzen dudan bakarra da gaizkaren ahotsa azaltzen nola funtzionatzen zuen ordenagailu kuantiko bat, edo zertarako erabiltzen zen ordenagailu kuantiko bat, edo zer erabilera daukan ordenagailu kuantiko. Hala, esaten didazu, 2 urte eta gero, ez dutela ez da instalatu lehenengo bertsioa, ez dutela zer egin. Egia esan da uste dut, agian ikusten gara 2 urte geroago komentatzen instalatuko dutela 3. IBM System Quantum ez dakizer. Baina subentzioa kobratu dute, ez da? Hori ez dakigu. Ez dut aipatzen berrian. Kontua da, sistema berria egongo dela 2025 aurtengo urtearen amaieran martxan, eta sistema berri honek 156 kubiteko Quantum Heron prozesadorea daukala, errore eta esan murriztuak eta etorkizuneko handitzeetarako arkitektura modular eskalagarria. Instalatzen badute. Flipas. Instalatzen badute. Hori da kontua. Claro. Medik aurrera komentatu beharko dugu berri hauek esaten. Instalatzen badute. Instalatzekotan, zein da honen beste arazoa, azkenean, zenbat dira, claro, lehenengo galdera izango litzateke, zenbat dira 156 kubit eta zertarako balio dute. Bai. Kasu honetan, kontuan hartu behar dugu lehenik eta bien, 156 kubit hauek, nahiko kantitate txikia dela, eta gainera, konkretuki, EHUko irakasle bati galdetuta, bere iritzia dut esango norden konkretu, baina bere iritzia zen 156 kubitekin ez dela gehiagi egiten. Hau da, esperimentu bezala laborategi batean baina tremendo centro de datos, hau ez da. Ez gaude ohituta neurrio hauekin, hau da. Hau zenbat da? Zenbat futbol zelai dira? Claro. Edo ez daki, zenbat giga? Hori izango hori urrengo galdera zenbat dira erabili neurri ez dakit gehiengoak gigahertziotan hau zenbat, ez da? Normalean prozesagailutan hori dakigu zer den gigahertzioak, ez? Edo megahertzioak edo dena den. Hori RAM moduko neurri bat da, ez? Claro, orduan hemendik aurrera instalatuko dute
edo ez? Osea, instalatzen badute. Instalatzen badute, ba bueno. Eta gero, justo aste honetan, agertu direla hainbat ahots, esan ez, bueno, egia da, justu, ba hori, hilabete honetan eta pixkat pasaden hilabetean ere agertu dela parte batetik Microsoft esaten, oye, hemen prozesagailu kuantiko bat daukagu de puta madre la movida, eta beste partetik Amazon, AWS negozioaren bidez ere esan du bere bezeroentzat konputazio kuantiko zerbitzu bat jarriko dutela. Claro, zertarako? Hori da, hau guztia zertarako balio du. Hori da. Zertarako nahi dut ni galdera. edo inor, ez dakit, agian aplikazio industrialak dauzka, edo dakit, big data hori guztia esaten dutena, baina gero zertarako balio du. Hau suposatzen da, baliogarria dela prozesu asko aldi berean exekutatzeko errore tasa baxuarekin. Baino... Ze motatako prozesu. Edozin motatako prozesu, claro. Ez dago oso konkretuki. Beitu, adibide bat jarriko dut. Nik orain dela, dakizen bat, hilabete agian urte ikusi nuen, Txinako Shanghai, ez dakiz ze hiriko portua funtzionatzen zuela automatikoki. Hau da, eta okala iaia jenderik hor operatzen portua, badakizu, hor tortzen diren merkantzia guztia ateratzeko eta jartzeko urrengo itsasuntzietan eta eramaten dutela. Horrelako prozesu bat agian, galdetzen dut. Hori, ordenagailu kuantiko bat jartzen lortuko du gruak egitea bere lana errore tasa basuekin? Ez. Hau da, ez dira kontenedoreak eroriko. Gaur egungo prozesagailuekin hori egin leike oso erraz. Konkretuki ikusten, kasu honetan El País egunkariak egin du horrelako bilketa hainbat ahots hartuta, eta Oscar Painter adibidez dela Quantum Hardware zuzendaria Amazonen esaten du prozesagailu kuantikoak importanteak direla aurrera pausu bezala, ohiko prozesagailuen ordezkapen bezala presio gutxiago izango dutelako errendimentu berdinarekin. Hau da, prototipo bezala erabiltzen ari dira 5-10 urte geroago gure mugikorretan izateko txip kuantiko bat? Horrelako bat bezala. Baita ere kontuan hartu behar dugu prozesagailu kuantikoen kontua. Hau da, fabrikatzeko eskala handia. Claro, alde batetik ez dira bereziki estableak eta bestetik hori osteko, prozesagailu kuantiko baten movida da bero asko rollo oso asko behar duela funtzionatzeko, orduan oso hotz egon behar da bere burua zuntzitzeko, basikamente. Orduan, claro, horrelako prozesagailuak izatea etxeko ordenagailu batean, eta gero beste esango dut, beste iritzi edo beste pertsonen ahotsak hartuta, adibidez Ramon Aguado dela fisikari espainiarra bereziki kritikoa da Microsoften prozesagailu berrien iragarkiarekin, eta esaten du oraindik funtzionaltasun hori ez dagoela bereziki frogatuta. Orduan, beste ahots batzuk ere daude hor, esan ez, agian hype gehiagi dagoela hemen, eta realitatea badakizu zehitz etorri zait momentu hontan, así espontaneoki, grafeno. Bueno, bai, baina ez. Orain dela 10 urte jende guztia hitz egiten zuen grafenori buruz. Eta nola grafeno iba a ser material super revolucionario eta aldatuko zuela, eta 10 urte geroago ez dute esan, ez dutela erabiltzen, baina... grafenoa gila da erabiltzen dela, baina grafenoa gainera fizikoki
ikusi eta erabili daiteke. Hau da, grafenoa, baina azkenean grafitoaren derivatua da, zuten... eta guztiok badakigu zer den grafitoa. Vale, baina ordenagailu kuantiko bat merkatuan ez dagoen arte, merkatuan edo jo que se, leku batean non ikusi leiken eta bere emaitzak ikusi leiken, pues, no se, hori. Bai, urertzen dizut, baina errealitate virtuala bezala, bueno, bai, gauzatxoak daude. Bueno, realitate virtualarena ez da bezala, baino gustatzen zait baita ere sirikatxear realitate virtualarekin. En fin, txampon kuantiko honen bi aurpegiak hemen dauzkagu. Alde batetik apostu handia egiten ari da eta ikerketarako baliogarria izan leiken aurrera pausoak egiten ari dira, baino ikerketarako eta sigurrenik unibertsitateko garapen horietarako, baino datu handiak kudeatzeko edo komertzialki adituek esaten dute momentuz ezetz. Bueno. Beste puntuetan komentatu dezakegu adibidez adimen artifizialera joan ez baita ere bere bi aurpegi dauzkan kontua Generalitateko Kataluniako Generalitateko gobernuak plan bat jarri duela abian, konkretuki merkataritza jurisdikzioan epaien idazketan adimen artifiziala sartzeko ojo aldato prozesu errepikakorrak arintzeko eta epaien lankarga murrizteko. Kantu guztia Kataluniako Connecting enpresarekin eta 4 merkataritza epailerekin egiten ari dute lankidetzan, OpenAIn oinarritutako tresna batekin, eta gakoa da tresna honek hartzen duela orain arteko sententziak kasu konkretu batzutan dela lurzoru kasuen ondoriozko erreklamazioetan, hipoteketan, eta horrelako zirriborro bat egiten duela gero epaiak betetzeko eta bere apunteak edo bere lana askartzeko. Bere lana askartzeko da hori helburua. Imagina dezakegu alde batetik horrelako gauza errepikakorrak egiteko plantillak erabiltzen direla, baina plantillak erabiltzeaz aparte, adimen artifizial batek ja betetzen badizu horrelako gauza estandarrak nork erreklamatzen du, noren kontra, erabilgarria izan daike gainera, egin dituzten lehenengo frogetan, sententzia bat idazteko 2 ordutik 20 minutura murrizten da denbora. Momentuz froga hauek esan bezala Bartzelonako auzitegietan egiten ari dira, eta Kataluniako gobernuak ikusi nahi du nola doan sistema judiziaren behin betiko sartzeko, ze kostu daukan, ze denbora pasaleiken hau jartzeko, baino esan dute urtebete baino gehiago ziur izango dela. Baina hau bai da argi eta garbi ikusi dezakegun esan gut aukera bat edo aukera erabilera bat, ezta? Ikustea gauza nola funtzionatzen duen, gauza errepikakorrentzako erabilgarria dela horrelako erramintak. Nire iruzkina da mesedes. Mesedes. Hau da, ez daki gogoratzen duzu Inigo orain dela, ez daki zenbat programa, baina uste du denboraldi honetan izan zela, nik etorri nintzela hitz egitera, behitu, adimen artifiziala justizian nola aplikatu alzen, uste du pelikula bat zela eta Amazonen estreinatu zuten pelikula bat, non imaginatzen zuten futuro distopiko bat, non jartzen zuten adimen artifizial modelo bat justizia. Hau da, zergatik imaginatzen dut hori, eta hori azaldu nuen programa horretan, zergatik pentsatzen dut ideia on bat dela. Lehenik eta behin, justizia laburbildu alduen hitz bat gaur egun Espainian da kolapso.
Bai. Hau da, Oso geldo da guztia. eta Euskadin ez dugu hainbeste sufritzen. Eta esan dut, hainbeste, hau da, zenda hainbeste, urte bat eraman alduen prozesu bat, demanda jartzen duzunetik, Lehenengo emaitza izan arte. bai, lehenengo emaitza, lehenengo sententzia izan arte, urte bat, eta asko diru, baina eske beste hainbat kasutan, 2 urte, 3 urte, 4 urte, eta Euskaditik kanpo ja el pozo de mierda máximo. Ni sufritu nuen kasu konkretu batean, lehenengo sententzarako pandemia mediante izan zen uste dut 2 urte alako zerbait, eta hortik bigarren instantzian beste urte bat. Orduan, en fin, horretan arazo bat dago, baina arazoa dago gainera, plazoak ez dira hainbestekoak, hau da, epaitegi batek partei prozedimendu batean dauden pertsonei eskatzen dutenean gauzak normalean da, hori, 5 egunetan, 10 egunetan bai, erantzuna bidaltzeko. Ez da hainbeste, claro, gero hori jaso, prozesatu, egin behar da zerbait, bai. eta gauza gehiago egin behar dira, no? Orduan, prozesu horietan dago geldotasuna. Bai, idatzizko gauza asko egin behar dira epaitegi batean. Eta demanda asko sartzen badira, eta jende ez bada hainbeste, noski hori ezin da plazo epe logiko batean atera. Eta hori nola konpondu daiteke? Eske emaitza beti da berdina, inbertsioarekin. Eta hori komentatu nuen programa horretan, estatuak ez duela euro bat inbertsio gehiago jartzen. Bakarrik aldatzen dituela legeak, parecer que hace algo. Momentu honetan, salatuko dut, urrengo hilabetean sartuko dela indarrean lege berri bat, deitzen dutela de eficiencia procesal, baina 0 eurorekin doana. Bakarrik hitzak aldatu dituzte, parecer que hacen algo. Orduan, ez duela ezer aldatuko, zeren arazoa ez da prozesu hau epaitegian legeak esaten duela, iraun behar duela hilabete bat eta irautzen duela 2 edo 3, legeak hori esain arren ez du gehiago edo gutxiago iraunko. Claro, ez ditu prozesuak arintzen. Gogoratzen dut... Jarri diru, ez daki pertsonak edo makinetan nahi duzuna, baina... Hor dau kontua. Duela gutxi onartu zen, ez dakit, 5-6 urte ez dugu horatzen. Epeak murriztu zirela delitu batzuk... investigazioetan, ikerketa... Ikerketa prozesuan horietan zintzela, ez dakit, 5 urte baino gehiago... 18 hilabete baino gehiago prorrogekin, baina bueno, bai. Azkenean hori ez zuen ezer lortu. Epaitegi baterako, kasu erraz batzutan, bai, ikerketa... Nola deitzen da hori gazteleraz? Instrukzion. Hori, instrukzio prozesu horretan, agian gauza batzuentzako egiten da, jo que se, hilabete batean, baina kasu komplexu batzuetarako behar dira asteak, hilabeteak, eta kasu batzutan urteak. En fin, hor daude kasu nahiko famatu, nahiko polemikoak, urteak eman direla. Bakarrik ikerketa prozesu horretan. Orduan, gero epaitzeko prozesua beste bat da, aparte. Claro, gero epaiketa... Emaiozu urteak eta azkenean lortzen duzuna da, noski ezin duzunean azkarrago egin, delitoak, preskripzion. Claro. Edo pertsonak ja hiltzen dira, edo hiltzen dituzte, en algún caso, gertatu da. Baina, bueno, ez du, testu aldatzea, ez du errealitatea aldatzen. Hori da kontua. Orduan, ze egiten dute bereziki epaitegietan? Esan dakoat, testuak, dokumentuak jaso, irakurri, prozesatu, eta beste pausu batzuk egin. Horretarako, adimen artifizial bat, uste dut erraminta zuzena izan leikela beti kontrolpean erabiltzaileari usten azken aukera, eta kontrolpean izan da, baina idatzizko gauza asko berdinak dira 180 edo 90 batean, ordun pertsona baten lana ez bada hori idaztea, baizik eta hori
Pentsatzea. Bai, edo pentsatzea edo gutxienez konprobatzea. Hau da, hemen daukagu 100 idatziz, berdinak dira, bakarrik aldatu ditugela izena bizenak, eta datak, eta agian materia, baina bueno, adiben artifiziala, pizkanaka, hori baita ere, kontrolatuko du, eta hobeago egingo du. Claro. Eta sententzietan, ez da hain erraza, zen azkenean sententzia testu asko dauka, eta epaitegi bakoitzerako, epai bakoitzeko, eta kasu bakoitzeko desberdinak izan aldeitezke, baina kasu honetan, frogatuko duten lekuan, bai erabiltzen da asko kopia-pega. Claro. Zergatik, zen azkenan kasuak hipoteketan, berdinak, baina berdinak, dira. Eta nik ikusi du sententzia askotan, nabarmentzen dela kopia-pega. Claro. Hau da, azkenean, datu bat ez du justu pasatu zaie beste sententzia batek aldatzea, eta ikusi duzu, baina nabaritzen duzu, klarisimo, claro. Que es un kopia-pega. Claro, eta prozesua, hau da, sententzia, bueno, ni zorionez edo zoritzarrez nahiko asko, baina nahiko sententzia irakurri ditut, eta azkenean guztiak egitura berdina daukate. Lehenengo, ze gertatu da, bigarren, gertatu dena ze legean kokatzen da. Hirugarren, zein izan da el fallo, erabakia. Orduan, claro, gertatu den guztia, azkenean gertatu den guztia non dago aurkeztu diren dokumentuetan eta kasu bat koitzetan, kasu batzuetan barkatu, epaiketan beran, hau da, en el juicio oral gertatu dena, dokumentatu dena. Eta hori, baita ere, transkripzio batean dago, eta orduan, claro, guzti hori hartuta eta esan da, epai bati, gure erabiltzaile izango dena, esan da, bueno, hemen detektatu dugu, hau eta hau, gauza, zein hartu nahi dituzu kontuan sententzen, kasu batzutan, epaiketa batean ez delako kontuan hartzen aurkezten den guztia. Begira, hau eta hau. Vale, hau eta hau detektatu dugu automatikoki, kode penalean artikulu honen kontra doala. Ado zaude? Bai ez. Bestela aldatu eskuz, claro. Bai. Fallo, zein izango da? Absuelvo o no absuelvo? Edo ados edo kontra. Jarri zen nahi duzun, eta automatikoki gertatu denarekin eta legearekin daukazu zein izan lehike zigorra, edo ez badoa zigorrik, baina azkenean ez daude gauza asko. Interpretazioa izan lehike kasu askotan, adibidez, ze gauza hartzen duen kontuan eta zein ez, eta hau gainera, hori, komunikabideetan nahiko ikusten da. Azkenean, hau, algoritmo bat izan lehike? Bai. Algoritmo bat izan lehike. Egin dezagun, atoma por culo. Bai, hori oso posible da. Baina gainera egia esango dugu. Epaiak hasiko dire egiten Bartzelonan. Abokatuak jadanik erabiltzen ari gara adimen artifiziala. Claro. Eta base datu juridiko gehienak jadanik implantatu dute adimen artifiziala, idatziak egiteko, edo jurisprudentzia bilatzeko, edo zein gauzetarako. Eta badakizu zer den arrisku gehiena? Batzutan adimen artifiziala jurisprudentzia inventatzen duela. Esaten du, epaitegi honetan, prozesu honetan esan zuten bezala, hori zen guztiz generatibo, baina bueno, aparte hori konprobatzen baduzu, baina gainera egiaztatzen duzu, eta ja abokatuen kasuan ia prozesu berdina egiten duzu, hau da, bezeroak esaten dizun edo ematen dizun dokumentuak hartuta, bilatu behar duzu zer egin leike bere kasua konpontzeko, eta konponketa konkretu bat bilatzeko. Orduan, en fin, zu azkenean informazioa behar duzu lehenik eta behin nola doan legea, zer esaten duen eta nola interpretatzen den. Gero zure abogatua bazara, zure defentsa planteatzen duzu horrela lege hauek hartuta. Orduan, prompt bat imaginatu dezakegu, zu defendatu behar duzu kasu hau, lege hau erabilita, idatzi. Eta epaia bazara, zuk ikusi duzu epaitegian zein zain diren argudioak, eta zu esaten duzu, konbentzitu nahu gehiago
hau. Ordun, sententzia bat idatziz, arrazoia emanez abokatu honi, justo argudio hauek erabili dituela eta sententzia hauek. Claro. Ba, hori izan leike aurrera pausu nahiko ona, beti ere kasu honen prozesu honen daukan ardura epaian jarrita eta beti ere adimen artifizialak bere kabuz ez usten, hau da beti bermatu behar dugu pertsona bat aukera hori hartzen duela, ezta? Osea, emaitza hori pertsona baten aukera izan dela. Hori da niretzat kontu honen gakoa. Beste guztia izango da azken finean idazketa prozesu bat arintzea. Eta azken finean hori da kasu askotan epaitegietan egiten diren lan gehienak eta kostatzen diren lan gehienak. Idatziak idaztea. Bai. Prozesu burokratiko, azkenean, lehenik eta behin idatziak idaztea, eta gero ja denbora izatea epaitegietan egiteko biztak. Eta gero... Eta bueno... baina bueno... Hori azkenean tapon pizka bat izan dezakete, zen azkenean zu egunero egin aldituzun biztak kontauta daude. Baina... Egia da, kasu batzutan agendaren arazoa da eta baita ere sare sozialetan agian biztak murriztu dezakezu jakinda kasu batzutan bakarrik dokumentuak aurkeztu direla eta ez direla egongo testigo, ez perito, ez inor deklaratzen, horretarako ez dugu behar bizta bat eta ja bakarrik dokumentuekin erabaki bat hartu. Uste dut edo nire sensazioa da Euskadin beste epaitegietan bai ikusten dela epaiketa bat data jartzen direla 2-3 urte bista, ez dagoelako agendarik, ez dagoelako kapasitatearik. Baina uste dut Euskadin hori ez dela arazoa bereziki, arazo nagusia da prozesua bera, ez dagoela lekurik epaiketak egiteko. Leku batetik hasi behar gara, eta niri ondorioa da, berrikuntzak noski bere puntu honak edo puntu txarrak izan dezakete, baina horretarako ikusi beharko dugu, eta gutxienez inbertzioa jartzen duen neurri bat, alduen lekutan, beti ideia ona irudiko zaitu. Eta gero, beste arazoa da, hau azken finean administrazio publikoa dela, bere denborak eramaten dituela zerbitzuak kontratatzeko dirua behar da, baina baita ere, arintasuna lizitazio publikoan. Beste arazoa dela, nahiko potoloa. Bai. En fin, txampon honen beste aurpegia ikusi komentatu dugu, gainera nahiko konkretuki nola adimen artifizial batek idazteko laguntza izan leke, gainera oso idazle honak direla, egia esan da. Zein da arazoa? Idazteko bai, baina aukerak aukeratzeko edo gauza batzuk deziditzeko bere partetik ez dela hain trebea. Eta kasu honetan gainera komentatu dugu ChatGPT baino lehenago implantatu zen bere momentuan algoritmo deitzen zen eta orain ja adimen artifizial bat dela Beripol. Beripol esaten zen 180 gorako zehaztasunarekin indarkeria egindako lapurreta salaketa faltsuak detektatzeko diseinatu zen algoritmoa zela, horrela esaten zuen poliziak bere prentza ohar batean. 2018an, eta hau da niretzat honen gako bat esarri zen, eta ja 2024ko urrirako bertan bera utzi zuten. Hemen bi gauza daude. Parte batetik adimen artifizialari buruzko Europako erreglamendua indarrean sartu ondoren hau ez da bereziki posible, hau da salaketa horiek prozesatzeko
sistema ez doa bereziki reglamendu honek jartzen duen babesekin, eta bestetik Valentziako Unibertsitatearen txosten batek akats larriak identifikatu zuen sistema honetan, ara nola funtzionamenduari buruzko informazio eza, hau da, gardentasuna, hori behar dugu horrelako kasuetan. Entrenatzeko erabi ziren laginen dokumentuen tamaina txikia eta erabiltzeko protokolo eza. Tresna, bera, esaten dute, nahiko erabilgarria zela bere momentuan, baino gutxika poliziek berek erabaki zutela, ez zutela erabili nahi, edo ez zutela argi zelan funtzionatzen zuten, orduan nahiago zuten ez erabiltzea. Eta gainera nahiko azpimarratzen dute gardentasunaren kontua. Hau da, ez dakitela zelan funtzionatzen duen eta ematen duen emaitza zergatik erabaki duen. Horregatik adimen artifizial konkretu honen kasuan erabiltzeari utzi diote. Bai, nire ustez hitz nagusia da fidagarritasuna. Hau da, sistema hau ez zein hainbeste fidagarria erabiltzeko, baina eske adibide batekin kontatu dezakegu. Hau da, zu pertsona bat atxilotzen baduzu adibidez, eta sartzen duzu gartzelan, eta horrengo gunean etortzen bazara, eta ez dago pertsona, eta atea irekia dago, ez duzu zelda hori berriro erabiliko. Zen ez dakizu zergatik pertsona eskapatu den zelda hortatik. Orduan, beraiek hasi ziren programa hau erabiltzen, konprobatzeko, beitu, esango dugu, denuntzia faltsuak, eta hori nahiko, oso zaila da kasu askotan frogatzea, eta sistema honek, ez dakize, parametrokin esaten zuen, berri, justu esango dizut, denuntzia salaketa hau ez dela nahiko fidagarria, eta ni susmaketan handiak dauka faltsua izateko. Baina hori verifikazio sistema bat bezala ez dakizula nola funtzionatzen duen. Badakizu oraintxe bertan irakasle askok erabiltzen dutela verifikazio sistema bat jakiteko beren ikasleak testuak egin dutena edo ez adimen artifizial batekin. Eta esaten dute bai, erreminta bat daukat, pasatzen dut testua hortik eta erremintak esaten dit zu lan hau egin duzula adimen artifizialarekin eta ez zure hitzekin. Ja, baina hori ze balio dauka? Claro. Bueno, zua agian irakasle bazara, zero bat jartzen diozu, eta ze nolako errekurtzo egongo da ikaslengan protesta edo erabaki hori kentzeko. Baina, kasu honetan, hitz egiten ari gara penal arloan. Hau da, salaketa faltsu bat sartzea, gartzelarekin zigortzen da. Orduan, hori ez da tontakiri bat. Nola frogatzen duzu bereziki hori errealitatea faltsua zela? Parentesi txiki bat, aste honetan irakurri dut Madrileko komunitatean gauza batzuetarako hezkuntzan alde batera usten ari zutela ordenagailuak eta tabletak paperera bueltatzeko. Eta ni susmatzen dut izango dela honen baita ere kontua, hau da, erredakzio bat edo testu bat idaztean ikasleak testu bat idaztea nahi baduzu, hobe paperean egitea hor ez dagoelako adimen artifizialik, bakarrik adimen naturala ebengoa. Eta listo. Adimen artifizialarekin pizkat jarraitzeko apunte horrela oso azkar bezala, Appleen adimen artifiziala, Apple Intelligence dirudienez, atzerapenak izaten ari ditu, arazoak izaten ari dituzterako emaitza onak emateko. Alde batetik, Apple Intelligence bera ez delako asko erabiltzen, ez delako orain oso erabilgarria, eta bestetik oso erabilgarria ez denez, Siri berria jarri nahi dute martxan, baino dirudienez, emaitzak ez direla
oso onak luzatzen ari dute Siri berri hori Apple Intelligence honekin, gutxienez 2027 arte. Beitu. Bi urte Apple arazoak izango ditu bere adimen artifizialarekin. Berri bat aurkitu dut momentu honetan Inigo eta sartu duta tradizion gidoian, ez daki komentatu nahi duzun, berri askarretan sartu baino lehen. Bueno, eske hau ni hau komentatu baino lehen, kontatu nahi nuen baita, hemen komentatu ez duguna Amazon, baita ere iragarri duela bere Alexa Plus berria, adimen artifizial. Alejandra! Bueno, berdin zait. Ikusiko duzu urrengo asteetan nire etxetik Alejandra guztiak desagertuko direla, alternatiba nahiko bat dagoelako eta hori bokada frogetan. Begira, Home Assistant egiten duen enpresa, egiten dela Nabukasa, atera du horrelako gailu bat nahiko txikia gainera, Alexa baten funtzio berdinak dituela, baino zure Home Assistanteko zerbitzariarekin zuzenan konektatzen. Eta ez internetera. Interneterik gabe, eta bar. Eta bideo bat egingo duzu? Bai, bi egingo ditugu, konkretuki. Aukera dago internetera konektatzea, baino internetik gabe baita ere erabilgarria da, eta bar. Orduan, en fin, claro, alternatiba daude. Aldi berean, Amazon kobratu nahi du uste dut dela, jo que se, 10 euro edo 20 euro, bugada zen. Suskrizio bat. Arpidetza bezala, Alexa Plus hori erabiltzeko, orduan, mira, batxo. Agur, zuberoa. Me bajo del barco. Bueno. Eta hemen jarri duzun berria nahi baduzu a ber, komentatu dezakegu baino ez berriak aurkezten duen bezala. Bizkaian konkretuki Bizkaiko garraio patzeruak jarri du martxan Barik Mobile deitzen den sistema. Lehenengo asterikoa jarriko ditugu. Momentuz bakarrik Barik gazte profila dauzkaten pertsonentzako, hau da, 26 urte baino, 26 edo 30, ez dugu goratzen. Uste du dela 26 urte baino gutxiago dituztenentzako. Bai, baina hori zen proiektu piloto, orain ja handia... Ez dute handitu, momentuz ez dute handitu. Zuzendu behar dizut, ez dute handitu nahi dute, baina momentuz ez dute handitu. Oda, Barik Mobile deskargatzen baduzu. Berriak ez du hori esaten. Ja, badakit. Zu frogatu duzu. Bai, aplikazio irekitzerakoan eskatzen dizu Barik gazte profil bat izan behar duzula. 2008an hasi ziren froga piloto bat egiten, 26 baino gutxiago zeukaten pertsonekin, eta... Y la abuela fuma, ok. Orduan, zein da honen kontua, Barik gazte hau, bueno, Barik Mobile hau, Androiden bakarrik erabilgarria dela, eta gainera txartel, mugikorrezko txartela, Barik Mobile erabilita, zure txartel fisikoa desaktibatzen da. Hau da, ezin duzu erabili mugikorra eta txartel fisikoa, eta duplikado bat. Claro, hemen arazo batzuk sortzen dira. Bueno, baina erabili dezakezu beste Barik bat. Hori bai, baina, claro... Ez saldo berdinarekin... Claro, profil konkretu bat izan da, gainera ezin dituzu bi Barik gazte izan aldi... Izan beharko da anonimo. Claro, baina eske Barik gaztearekin abonak dauzkazu. Bai, abonak dauzkazu. Hori da arazo nagusia. Orduan, claro... Abonoak ez badauzkazu. Claro, baina abonoak ez badauzkazu, en fin, zein da... Saldo bakarrik. Honen kontua. Momentu horretara etzen bagara, bai, erabilgarri izan leike Barik Mobile hori izatea txartel batekin eta fisikoan beste txartel bat. Baina momentuz... Baina kontaidazu Inigo, juntzara zu Bizkaiko Garraio Patzuergoaren ofizina bat hau eskatzera eta esan dizute ez. Zeren berriak esaten du
Bai. Hemen ja, 75 urte baino gutxiagoko adina dutenek erabili ahalko dutela, txartel pertsonalizatua daukate, dirudienez, momentu ja, ontan, kontatzen ari dugun momentu ontan, jun alzara bulego batera, eskatu barik personalizatua, eta Android mugikor bat badokazu NFC-rekin noski, hor instalatu zure txartela. Eta ni froga egin nahi dut, ez dut egin oraindik. Agian urrengo programan egin aldugu iruzkina. Irakurtzen ari dut claro, txartel personalizatu bat izan behar eta nire alabari baita ere. Hori da, baino txartel bat baino gehiago izan alko duzu? Ziurrenik ezetz. Eta gainera zure alaba 15 urte baino gutxiago ditu. Bai, baina emesan den du 75 baino gutxiago. Eta 15 baino gehiago. 15 baino gehiago? Bai. Bueno, vale, nire alabari ez, baina niri bai. Hori alde batetik. Bestetik, bueno, horrela esaten badute, fidatuko naiz, baina, en fin, izan leike informazio zaharra izatea, izan leike. Baina dena den, barik personalizatua. Bai. Android NFC-rekin? NFC-rekin, ezin duzu txartel fisikoa mantendu, eta claro, adibidez, mugikorra bateriak gabe geratzen bazaizu, vale. Gertatzen da. Ba, claro, garraio batzutan ez da hain arazoa, hau da, zur sartzen bazara Metro Bilbao bakarrik 2 gune dauz, bueno, 3 gune dauzkazu. Sartzen bazara mugikorrarekin eta mugikorra bateriaik gabe geratzen da, aterako zara beti norbait dagoelako hor, baina arazoa da 3 gune kobratuko dizkizutela. Vale, perfecto. Sartzen zaren urrengo aldean. Bateria apartera más. Baino Bizkaibus batean sartzen bazara direla 6 gune edo alako zerbait, claro, geisterakoan ez baduzu zure... Bueno, ez dugu kontatu, baina eske... Balidatzen, segune kobratuko dizkizute, orduan... Bateragarritasuna dela eta gaur egun ja txartela garraio publiko guztietan erabili ahal izango da. Renfen, Bizkaia Zubian, Portugaleteko txalupetan, Metro Bilbao, Etxebarriko Leioako Ibarbengo, hori dira salbuespenak. Hori dira salbuespenak. Hori dira... Barik Mobile erabili leike garraio publiko esan ezik, bai, barkatu, horren txartela fisikoa. Renfe... Ni esan ditudanak dela txartela fisikoa behar dituztenak. Eta, claro, orduan, lehenengo, Renfe bere mobidekin... Adibinez, Gasteizko tranbian erabili ahalko duzu? Ez. Ordan... Zergatik ez? Sistema... Baina hemen ez dut aipatzen. Claro, baina Bizkaiko garraio publikoetan erabili dezakezu. Bai, baina eske gaur egun barik erabili alduzu Euskadi osoan. Barik erabiltzen da Euskadi osoan, baina ez natiboki, hori da beste arazo bat. Hemen esaten dute makinak egokitu arte. Horrelako Renfe eta bestelako aipatu ditudan makinak egokitu beharko dituzte. Euskotreneko makinak, Lurraldebuseko makinak, Debus, Donostiako autobusen makinak eta bar egokituta daude, ziurrenik ezetz. Ziurrenik, aposto egiten dut, baina ziurrenik ezetz. Gainera, barik erabiltzerakoan beste lurraldeetan egiten duzu horrelako itinerantzia modu batean, eta adibidez transbordak ezin dira egin. Orduan, hau beste komplexutasun... Hau zabaltzen bada, ideia ona iruditzen zaizu. Gogoratu dezagun 2015 urtean atera zutela lehenengo aplikazio bat barik kargatzeko, gogoratzen duzu? Bai, mugikorren NFC-arekin. Eta lehenik eta bien bakarrik Androiden erabilial zenuna. Ja, hemen beste... Hau da, azten dira proiektu pilotoak, eta gero ja sistema... Beira, horrela implementatuta, ziurrenik, horrela implementatuta niri ez bereziki erabilgarri iruditzen. Alde batetik, profil pertsonalizatuta badaukazu, suposatzen da, pertsona bakarra, abono bakarra izan duela, orduan, 2 medio fisiko izatea, ez da arazoa izan behar, bata mugikorra eta bestea txartela, egia da, beste arazoak daudela, kontu honekin badiridazo batzuk egiten direla en diferido, como lo del PP, egiten dira en diferido eta txartelan gordetzen dira eta bar, agian izan leike hori hobetu behar dena eta ez barik sistema bera. Bueno,
Pizkanaka, Iñigo. Baino beste kontua da, hau egiten dela sistemaren, kasunet, mugikorrari buruz hitz egiten, sistema eragilearen sistemetaz aparte, hau da, Androiden ni puta idea, baina iPhoneen sistema konkretu bat dago garraio txartelak jartzeko mugikorrean. Orduan, egiten dugu toda la movida sistema horretaz aparte zertarako. Osea, ni ulertzen dut bere momentuan bere momentuan ikusi genuenean nik Patrika Digitala eta bar egiten zela sistemen walletak alde batera utzita ulertzen dut pribautasun kontua dagoelako, baina garraio txartel bat jartzeko nire mugikorrean benetan esaten didazu aparteko aplikazio bat berdudala, puede ser lógico, baina aparteko sistema oso bat egin behar da zure mugikorra zuzenean validadoraekin komunikatzeko, eta suposatzen dut, me imagino que izango da bakarrik aplikazioa irekita daukasunean. Horrelako ondorioak ateratzeko froga egin behar da, eta nik neuk froga egingo dut. Egizu froga, eta konta iguzu, baina es que yo no lo veo claro. En fin, kontu guzti hauek kontatu eta beste batzuk dauzkagu baita ere aipatzeko formatu laburragoan, berri askarretan. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berri askarretan aipatzeko lehenengoa da Scopely, enpresa batek, ni ez nuen ezagutzen egia esan da, erosi duela Niantiken joku ia guztiak 3.500 milioi dolarren truke. Bai, hori da, Scopelyk Niantiken bideojokoen negozioa erosi du, Pokemon Go eta Pikmin Bloom bezalako izenburuak barne. Bere garapen taldeekin batera 3.500 milioi dolarretan balioetsitko akordio batean. Erosketa honekin Scopely, Monopoly Go eta Marvel Strike Force bezala ezagutua bere komunitateari Niantiken hileroko 30 milioi jokalari aktibo gehituko dizkio sektoren mugikorrean duen presentzia indartuz. Halere, eraiketak Ingress Prime eta Peridot baztertzen ditu. Hori da, niretzat nagusiena, ez ikutu Ingress mesedez. Dena den, oso askarrek izan dira Ingress mantentzen, azkenean esango dut, Pokemon Go eta hoien datu basea delako Ingressek zeukana, orduan, perfecto, estupendo, fenomenal, negozio ona guztientzako. Ojo, sorpresa, gole las gaunas, epaitegi batek esan du 2 aldiz ordaintzea kasunetan eskubide musikalak ez dela legala. Bai, Madrilgo merkateritza epaitegi batek Vodafoneren aldeko epaia eman du Asociación de Gestión de Derechos Intelectuales AGEDI eta Sociedad de Artistas Intérpretes o Ejecutantes AIE elkarten aurkako demanda batean 2015 barkatu eta 2020 aldian bidegabe kobratutako 9.650 euro itzultzeko agindu du. Ordainpeko telebista zerbitzuan emandako serie eta filmetan sartutako abestien egile eskubideengatik. Epaia Europar Batasuneko Justizia Auzitegiaren 2020ko ebazpen batean oinarritzen da, eta ebazpen hori esaten du, zuk esan duzun bezala, logikoa den gauza bat, artistek ez dute eskubiderik ikus entzunezko lanetan sinkronizatutako abesti guztiengatik kobratzeko. Hau da, zu pelikula bat ordaindu baduzu, bere banda sonora ez duzu ordaindu behar. Aparte. Hori da kontua, programa bat, elkarrizketa bat edo beste gauza bat egiten bada bai, baino ja eginda, produzituta, montatuta dauden eta batez ere ordainduta dauden produktuengatik ez da berriz ordaindu. Hala ere, kobratzea bidezkoa da musika programa. Justo nik aipatu du. Edo elkarrizketetan entzuten denean. Ba hori, ja ekoiztuta dagoen programa bat eta ordainduta dagoen programa bat emititzeagatik, ez da, programa bai. Pelikula esango du, pelikula serie edo berdin zaigu. Non berriz emititzeagatik ez da berriz kobratu behar.
Eta adi DVD batzuk konkretuki 2006 eta 2008 artean egindak pikutara aterari direla. Bueno, 2006 eta 2008 urteen artean Warner Brosek DVD-ak egin zituen eta denborarekin laser bidezko usteltzea edo disc rot izeneko akatsa izan dute. Fenomeno natural horrek diskoen barne geruzak ondatzen ditu eta ezin dira erabili erreproduzitzen ziren gailua edozein dela ere. Biltegiratze egokia izan arren, higadura hori itzulezina da, eta ezin da konpondu garbiketa edo tratamendu metodoekin. Bueno, eskerrak ja guztiok pasatu garela Blu-ray formatura, eta ja ez daukagu hori. Blu-rayekin, arazo berdina izan leike, kontua da, zu noizbait, suposatzen dut, txikitan hartu duzula CD bat, eta raskatu duzu, kanpoko geruza kendu arte, hori DVD-etan ezin da egin, dagoelako plastikozko geruza bat, metalesko geruza informazioarekin, eta beste plastikozko geruza bat. Orduan, hor erdian dagoen geruza hori da usteltzen dena, kasu honetan DVD hauetan ikusiko dugu zerbait gehiago agertzen den, baina hori da kontua, ondo mantendu edo ez, hor erdian dagoen geruza usteltzen dela, eta hori Blu-rayetan ere gertaleike ikusiko dugu gertatzen den edo ez, baina en fin, medio fisikoa ja. DVD-ak erabiltzen badituzu, ze nahi duzu, Titulol. Gaurko titulolean, egia esan behar dut, inoiz ez dudako gezurrik esaten, titulol hau ni Borjari bidali nion, bere momentuen esanez, bueno, ja, irakurrita, pues jo que sé, bai, jakingo dut zein den titulola, baina ez dugu goratzen. Orduan, titulol erdi sorpresa izango dau, izen buruarekin ja gogoratuko dudana. Erdi, titulolenen protagonista zen Espainiako gobernuak, eta gobernuak bai, Espainiako gobernuak anuntziatu zuen orain dela hilabete batzuk karnet porno edo pajaporte izena zeragutzen den beta zorro digitala ofizial gisa. Baina hau izan da ni bidari dizudana? Bai. Benetan? Hori deitu zen popularki pajaporte eta aplikazio mugikor bat zen, gako publiko eta pribatuen erabilari esker, erabiltzailearen adina egiaztatzeko eta eduki pornografiko online, sarbidea emateko aukera emango zuena. Laster sortu ziren zalantza asko, baita legezkoak ere, maila teknikoan oso komplexua den, eta, baita ere bere txantxak atera zituen, eta, oraindik ez dute konkretuki asko egin ofizialki, Hemen dago gakoa, hau da, pajaportea, kakotxen artean ofiziala, ez da existitzen, hau da, kartera digital beta programa hori ez dute argitaratu, baina webgune bat dago, ziurrenik batzuk ezagutuko dutena, froga batzuk egiten ari dituela horrelako sistema batekin ez da berdina, pero kasi, erabiltzaile batzuekin, konkretuki Madriletik eta Bartzelonatik konektatzen direnak. Naiz eta araudia eta sistema oraindik prestez dagoen, noski, web orrialdeak ikusi dute las orejas al lobo. Eta froga teknikoak egiten ari dituzte, en plan beta, por si acaso. Eta, ez dira emaitza honekin bukatzen, hau da, enpresa bat, helduentzako edukien webguneak, Bartzelonako eta Madrilgo erabiltzaileei adinia egiaztatzeko sistema bat aukeratzea eskatzen die edukietara sartzeko, eta emaitza da jende asko ja ez dela sartzen web orrialde horietan. Hori ikusita esaten dute, konkretuki 85 bat sistema hori implantatu eta gero alde egiten dute webgunetik. Bai. En fin, normala den bezala, zeinbait gauzetarako identifikazioa eskatzen baduzu, beraiek esaten dute hori Espainia guztian egiten badugu, industria pikutara juten dela.
Hori alde batetik. Baina beste kontu bat horrela oso labur. Aste honetan, iragarki bat ikusi dut Instagramen esan da, gonbidapen bat ematen dizugu ez dakize gauzarako. Klik egin eta datuak eskatzen zituen. Imaginatzen duzu nork jarri dituen datuak? Nik ez. Osea, argi eta garbi dago, datuak eskatuta etorkizun txarra. Bai. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu. Infoa bildua sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Gaur agur espres esan behar dugu, ja denbora agortu zaigulako. Borjarbos, eskerrik asko. Eskerrik asko, Iñigo, urrengo programar arte. Baita ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan dagoena, eta irratietan daude teknikari eta ekoizpen taldei. Urrengo programa, bi aste barru, agur.